diala txaranga eta parranda elkartean. Baina jende aztoratuta dabilez da giro azken egunetan. Bi emakume agertu dira izena eman dutenen artean. Sutak jarri dira gizontxoak ezak gaituzte utziko bakean. Ezabatuta beste elkarte batera joan dira. Kalean beste konturik ez dago, ahoza oda bilbalentria. Bat baino gehiago lotxatuko da gau hortako argazkiei begira. Enuen izan beste aukerarik beste guztiak joan ez balira. Kaiolatik irten ez zozo bati, mila bider esan alperri da. Pertsonai gogaikarrienak ere arrazoi izan dezakela. Kaiolatik irten den zozo bati, mila bider esan alperri da. Pertsonai gogaikarrienak ere arrazoi izan dezakela. Zozo bati, mila bider esan dalperri da. Pertsonaiko gaikarrienak ere arrazoi izan dezakela. Kaiolatik irten den zozo bati, mila bider esan dalperri da. Pertsonaiko gaikarrienak ere arrazoi izan dezakela.